Hemen gaude! Etxe, gora gutarrak. Buah, ze fuerte dagoen jode. Maitatza ere? Irati, jaitsi musika mesedez. Zergatik? Beno neskak, berri bat eman behar dizuet. Alderdiaren azken batzarrean, lehendakari izateko hautagai berria naizela esan didate. Ala bai, ze sortia ez? Jakinarazi didate. Zorionak, miren. Zorionak, ai! Bueno, pozik egongo zara, gure pijatxoa lehendakari. Maialen tia! Zorionak. Trepalakoa. Tira, badakizuek ere postua nahi zenutela. Maialen, etorri ona! Aixo, ni helburu izan nahi dut. Ez pasatu, Barkatu. Andonik berria eman didanean, oso urduri jarri naiz. Eta sentitzen duzuengatik. Baina galtzen ere ikasi behar da bizitza honetan. Arrazoi duzu, maitia. Zeirati, zer delatatzu zailburua? Ixilik egon. Aizue, hautagaia besterik naiz. Amaitu dezagun gai honekin. Badakizue zer? Lorategira joango gara. Bia, guazen! Benetan. Imaginatzen duzue lehendakaria ni izatea? Honek denok jarriko gaitu lanean. Zorrai, alproja! Irati, jarri musika bai? Bai, Irati, jarri gure abestia, Esan dio superiori. Bere betarreko hoiek irentzen nahian ibeliko da. Ai, iso, guarra! Guarra zu, maja! Hortuzarrek esan zidan izango nintzela urrengo lehendakaria, Neskak, prest gure abestia dantzatzeko? Deno dantzatu behar dugu. Bai, jarri! Bega, guazen! Osokotik alde eta barrandan dibat egingo du Gukorrian. Lehenengo emakume lehendakari gure miren izan dabe Kerakoan. Hautatzen badute munduko lehendakari berena izango da. Horregatik ospatuko dugu gure miren ezin bezala. ¡Viva la concha de tu madre! Mire, batuta martxada. Ari, mire lehendakari. Ari, mire lehendakari. Ez dakit zer pasatzen den azken aldi hontan, jende hasi dela dantzatzen zarretan.